Kaixo, Maria Madarieta naiz, legeitiarra, eta gaur egun VirtualWare enpresan egiten dut lana. Gure lana bizkatxo berezia da, soluzioak egiten ditugu, baina teknologian oinarritutako soluzioak, eta teknologia horiek dira errealitate areagotua, errealitate virtuala, mistoa, eta gero teknologia interaktiboak. Hasi nintzen karrera bukatuta gero irakasle lanetan. 10 bat urte egon nintzen prestakuntza zikloetan klaseak ematen, telekomunikazio eta informatika goi mailako prestakuntza zikloa. Baita unibertsitatean egon nintzen irakasle, masterren batean ere, eta kuestio pertsonal bategatik Mexikora joan nintzen 2014ko udan, eta han ezagutu nuen VirtualWare. Eta zer egiten zuten asko gustatu zitzaidan eta bertan hasi nintzen lanean. Eta gaur egun VirtualWareren jarraitzen dut, baina ja Basauriko instalazioetan. Gogoratzen dut batxilergoa egiten nengoela, zintzela begiratzen zer aukera eta hainbeste aukera zeuden, eta edukien ikuspuntutik erakargarrena momentu horretan egin zitzaidana ingenieritza ikastea zen, kasu honetan ingenieritza telekomunikazio ingenieritza oso lotuta zegoelako entzuten egoen telebista batez ere, telebista gustatzen zitzaidan, eta baita teknologiak, interneta aztear zegoen hor txentzuten zen, eta horrekin lotutako gauzak zeuden, elektronika baita. Orduan, ikusten nuen irtenbide ezberdinak emateko aukera zuen karrera bat zela. Hasi nintzenean hori bai duda asko. Hasieran esaten duzu, eta eduki horiek barneratzeko gai izango naiz, lehenengo urteetan azterketak eta edukiak lantzen zaudela, duda asko bakoitzaren ahal izan eta zer egin dezakedan zer ez, eta karrera aurrera joan ala, ikusi nuen baietz, gustatzen zitzaidala, edukiak baita, eta zer egin nuen, eta gero ja berriro dudak, bukatzerakoan non lan egin, ze aukera zabala dauka. Bai telekomunikazio operadora batean lan egiteko, araudiarekin lotutako lanetan lan egiteko, edo aholkularitzan, mila aukera zabal, irakaskuntzan baita, eta lehenengo aukera izan nuena zen irakaskuntza. Eta hortik hasi nintzen, oso gustora, beste aukera hau izan nuen arte, eta orain ja teknologiarekin lanean ari naiz. Motibazioa azkenean oso pertsonala da. Orduan, bakoitzaren gustoarekiko asko lotuta dago, eta esango niokena da begiratzeko ondo ze aukera dauden, ez bakarrik karrera bera, ezagutzea jentea karrera egin duena, eta kasu honetan gainera teknologiakoa dana, nik karrera egin nuenean duela 10 urte baino gehiago ematen genituen edukiak eta gaur egun daudenak ez dira bat ere antzekoak, ez da metodologiak ere. Orduan ikustea zer dan, ze aukera dituen karrera hori bukatu duenak eta aukera hori gustatzen bazaizkio edo ez. Hala ere, karrera hori eginda edozein arlotan lanean bukatu dezakezu, edozein arlotan. Azkenean ikasten dugun edukiekin askotan ez dago lotuta, edo ikasten dugun metodologiak aplikatu daitezke beste edozein arlotan. Eta teknologiak gaur egun mundu mailan hainbeste sektore ezberdinetan sartuta dago. Orduan, gustatzen zaion sektorean lan egiteko, izan daiteke sektore horretako lan batean sartzea, edo ingenieritza bat egitea eta horretan amaitza baita. Nik ibilbide profesionalean ikusi dut formakuntzarekin lotuta egondanean batez ere teknologiaren erabilera irakasten ibili naizela, aldaketa handietan parte hartu izan dudala, telebista analogikotik digitalerako aldaketan, etxe bizitzetan kobrazko kablea jarri eta zuntz optikoaren aldaketa horretan, irakasle lanean eta baita instalazio horiek egiten dituztenekin oso kontaktuan Euskal Herri mailan, eta orduan ikustea lehenengo eskutik oso garrantzitsua izan da, eta hor ikustea eragina izan dudala posten hau. Gaur egun 3G, 4G, 5G proiektu batean sartuta gaude enpresa modura, eta ikusten dira baita evoluzio hori non erabil daitekeen, zelan erabil daitekeen, hor esperimentatzen ari gara, eta baita errealitate virtualaren mundu mailan sari bat irabazi dugu enpresa modura duela gutxi,
enpresarako errealitate virtualeko soluzio modura. Biro deitzen dugunarekin. Orduan, ba bueno, erabilera anitz ditu, baina batez ere formakuntza era seguruan egiteko tresna bat edo teknologia bata, eta hor ikusten dugu ba, jendearen eskarmentua dagoela jokoan eta osasuna arriskuan jarri gabe. Orduan hor ikusten dut gure balioa dagoela. Karrerako gauzarik eta politena daukatana, edo gogoratzen dudana, edo nirekin daran badana, ez bakarrik edukiak, lagunak. Bertara zoazenean, aurkitzen duzun zen pertsonak, zurekin daudenak bai klasean eta bai zure inguruan, zure gusto, inkietude, motivazioa antzekoa dutena dira. Eta orduan horrekin daukasun laguntasuna, bizi guztirako da. Hori argi. Oi, emozionatu inaz. Baina, egia da. Bai, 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 oso, oso. Egia politena. Bai, bai, dudari barik.